Datorren zinemari begira ere, jartzeko tartetxoa hartu nahi dugu zurelako butakan, asko hitz egiten dugu zinemaldiak ematen duena, bere ritmoa, bere film guztiak, kritikariek uste dutena, baina datorrenari ere begira jarri behar da, tarteka zeren, bai atzera eta bai aurrera. Gogoan duzue pasaren urtean Loreak oso protagonista izan genuela zinemaldian, eta oraindik ere bada, dakizunez, Oscar sarietan egon daitekeelako, aukera hor dago. Baina baita ere, jakina da, zinema berria lantzen ari direla hainbat ekoizpen etxe, gidoiak eta beste, eta horri buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gure era Aitor Arregi, Moriarte ekoizpen etxeko kide eta irakasle ere badena. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, egunon bai. Loreak, badirudi ez genuela dagoeneko gehiago aipatuko zinemaldi honetan Loreak, baina aipatu behar dugu, zeren laster jakingo da, ea Oskarretarako egongo den edo ez. Hemen dagoeneko Izaskun Arandiak, ezagutzen duzunak, aipatu zuen esmokina jazten hasi behar zaretela. Bueno, asko txezatia nik uste dut, bueno, ba, esperantza beti dago hor, ez da? Baina hor faktore asko eta artian, azkenian hori Espainiako akademikuak erabakitzuten zerbait da, boskan bitartez, eta bueno, ba, bai da egia, aurtengo hiru ba, kandidatuetatik, ba, ez dagoela bat esatezuna, bueno, astu zaitez bestiekin, ze hau izangoa fijo, izan zitekin moa beste urte batian, edo tal. Eta hor duen, ba, zentzu horretan, horrek emate izu esperantza, ez? Ezkenien, ba, batek hau gustatzen zaio, bestia gustatzen zaio, eta beste batek igual hori gorrotatzen du, eta horregatik bigarren Lorea gustatzen zaionez, Lorea gustatu, gehi Lorea gustatzen zaion akademikoen boska. Bueno, ba, zatik ez, baina nik aldi berien, nik nahiago izaten dut pixkat, zentzu horretan, ilusio askoik ez zilea. Ez ezkoan egon eta gero baiezkoa bada postu. Bai, berez ja, hor egotia, izugarrizko notizio zentzen guetzat, zango eke, hemen inguruan zinema ite duten danak nahiko luketen notizia da hori, eta horrekin ja nik sentitzen dut, ba, kriston posa, ez, eta hortik horrea, ba, datorna torrela ongi etorri izangoa. Noski, bai eskua, bai izango zen zora garrisa, hortik aurrera gero sartuko zen beste prozesu batean, beste 80 bat pelikulen aurka ez dezagun astu. Asko gertzate ditu, joi, aurre inezkeo ja Oskarretan ez ez. Beste 80-en aurka eta 80 horrein hartien ja favorito asko daude. Beraz, horregatik zate dizut ez, pixkat, mantxo-mantxo ez, joati honena. Bueno, pixkanaka, horrendik lortu dezake, zaku horretan sartzea, Loreak, eta bide bat egitea. Gogoan dugu pasaren urtean ze urte izan zen, eta zinemaldiak nola jantzi zuen Lorez, edozein txoko, hemen askoa aipatu genuen, gerora, ba, bueno, espero genuen saritxoren bat, zen etorri, aurten Amama dugu, jendeak konparaketa egiten ditu, akaso neurriz kanpo. Baina, nahiko nuke berriz ere memoria pixkatekin, eta nola duzun gogoan lehen urtean bizitako efervestentzia hori, eta zein oinarri hon utzi duen zinemaldian, zeren jendeak oso presente du Loreak. Aurrek urtekoa izan zen, usteak nik ez dut inoiz olako zerbizi, eta gero Loreak ondoren aukioen ibilbide horretan hainbat notizia edo mugarri ondia, ez da? Baina nik ustez zinemaldikoa bezalakoa, bueno, agian hau Oskarretako hau, baina txengo dugu zer. Baina zinemaldian jaso genuen eta bizizan genuen bezalakoik, ez. Nik ustez zinemaldi jarri ziola fokua Loreak egin gainean, hortik aurrera intzala esagun, guk aurretik beste pelikula batzuk egin egin ditu, baina inundik inoa olako impactorik edo sortu zutenak, ezta? Eta zentzu horretan, nire goten horitzapena da, estrenaldi eustot aste arte batian osan zala, aurreko egunak nerviosismo handia egin, ez da behar ze pasako dan, zerrez, aldi berean pozik eta pixkat inkluso azitia, zentzu jo betu hemen gaude talde honetan gaude ze ondo, eta gero gala zoragarri joan zen. Eta horren ondoren, pixkat Amaman talde eta gertatuko zitzaiona, ez? Da pixkat horrengo egunetan, ja, kinielak egiten, jenti etortzaizu, asko gustatu zait, bate edo beste betortzaizu, bueno, motel samarra ez dakizan. Beraz, intensitatea handiko egunak. Ja berez, Donostiko zinemaldian, o zinemaldi handi batek, nik usteot, jende asko pentsatzen du, pelikula ikustea bakarri zoazte ez da izan, baina gauza bat edekin da bestiekin, negatu egite zaitu, nik uste zuiri gertatuko zaizuela, pentsatzen dut, oso intentzioa. Ez, ironia da, bai, nekatzen gara. Ba, bilerak diala, besti diala. Nola bai, niri bentzen rutina, apurtzen dit, eta horrek, bai, desgastetxo bat eo sortzen dula. Eta horri gehiago diozu,
haber zer gertatuko dan, ez? Eta orduan sentsazio hori oso oroitzapen ona, baina aldi berean oso intenso ezalago batzen dut. Eta bai da egia baita, nik uste Loreakek, ba, zentzu horretan, ez dakit esaten bideo bat, aurretik bazeon aurrekari bat, kearteko egunak, eta bost urte pasazian, eta gau horrezkenian, jauzi handia dago, ez da denboran, ez? Handiegia. Eta bai, nik bai uste dut, ba, Loreakek horrein nolabait edo, bidetxo bat edo, bueno, ate bat bentzez irekizula zentzu hortan, eta bentzet, ez da bai datu, zu hemen bezine interesanti egiten dela, eta kontutan hartu behar dela, ze, azkenian, askotan gertatzen dena, zera, ematen dula, betiko ez da bai dago, ez? Kupoa da gola, ez da gola, ez da, kupoak, bakatu. Ba, gustatu bada, gustatu dut, amaman kasuen moduan, horregatik hartu dute, nik esan ziaten atik, amama ikusi, atzo amamako taldiekin da hitz egiten, ikusi zuten, Donostiko zinemaldiko epaimahaikideak, eta berehala esan zioten, honek kalitatea dauka eta sartu behar dugu. Eta niretzat hori, ja hor, pixkate, aurreko eztabaida txatxu horrek alde batea utzi, eta ja kalitateaz bakarrik hitz egiten hasten garen momentutik, ba, bueno, aurrera pauso importantia izan da, nire ustez. Zalantzari gabe, eta gainera horten euskarazko bi filme izan ditugu, batetik anamam, batetik anpikadero, biak ala biak film txukunak, eta aipatu barra Loreak dagoeneko telebistan ere estrenatu dela, baina horrendikan ibilbide luzea izango dela, zeren pentsatzen dut horrendikan mugitzen ariko zaretela eta izango dela aukera. Bai, gertatzen dena da, pelikula baten bizitza, ose, estrenaldi ondoren bizitza naturala urte betekoa izan dela gutxi gara, baina gero jeitxe egiten da, bai hartu dezakete pelikula egual, ez dakiz ze festivaletan bi urte barru eta hola, baina bere bizitza naturala urte betera, ja, pa, telebistan botatzen azten dira, izan dut bizitza aretotakua eta festivaletakua. Eta, baina, bueno, oin Oskarretako kontu honekin eta giezan auspotu egin dago baita, ez? Zea hori, ba bilbide hori, eta, bueno, nik ustot Loreak jarraipena baldin baduka aretoten zango gala, ba, Oskarretako kontu honek hori nondik gertatzen da ikusi eskero, ez? Baina, bueno, gero, ja, hori da gauza bat, eta gauza bat, beste bat, audientzia memorien gelditzia, ez? Horre bere bere bilbidea ingo du, eta pentsatzen dut, ba, bueno, bere lekutxo okiko dula, emengo jentia, emengo, eta kanpoko jentia. Bai, historian azpimarratu da geratzea, bentsat, gure zinema gintzan. Hori atzera begirakoa da, nahiz eta oso presentu dugun Loreak, eta berria dator, zinema berria dator, lantzen ari zarete, ez zarete bakarrak, baina hor bada proiektu bat, dagoeneko xehetasun gutxi batzuk aipatu dituzue, eta badakit, bueno, lantzen ari zaretela, bueltak ematen ari zaretela, Altzoko Erraldoiaren inguruko historioaz ari gara. Zertan da? Zertan dago proiektua? Bueno, jaleo herrian sartu gara, Altzoko Erraldoiakin. Gidoi bat, bueno, aurret, lau gidoilari ari gara. Moriartiko Jose Mari Jon eta ni, eta geho, aurretik ibili izan eta baita dago taldean Andoni E. Carlos, gidoilari Andoni E. Carlos ekin zitzun hainbat berzio. Eta oin ari gara beste ibilbide bat ero eman genio, beste norabidetxo bat eman genioen proiektu hori, eta bueno, oin ari gara, zango elke, azkenengo berziotan, guk uste duguna edo ondo funtzionatu dezakenaren bila. Eta ni momentu honetan oso optimista nago. Gustatzen zait historia, uste dut kontzertu asko oso interesgarria ditula, eta kontua da horreik nola horreik forma eman eta historian sartuta, eta elkar, kontzertuak elkarrei esten ibiltzea. Osea, elikatzen hobeto ibiltzea. Osea, askotan igual sartzen zu bost gauza oso interesantia, baina ez diot izten elkarria handitzen, ez? Ba, hor daudelako eta ez diotako izten lekurik, ez? Hoi da, handitzen. Eta orduan, ba, baina karo, da historia bat, aldi berian, 19. mendekoa dana, erdialdian kokatzen da. Gota piku urte izango dira, beraz historia epikoak. Eta 19. mendea joaten bazara, ba, karo, ondo egin behar duzu, jendia ez da tontua eta jendiak ez ditu nahi ikusi inauteritako arropak, nahi ikusin leio bat ireki eta ikustia, ja existitzen ez da mundu bat, ez? Horri gehitu diozu, erraldoi bat sartu behar dugula. Hori dela zailena. Nola egin, zer abili, teknika edo... Bai, bai, horre. Nik uste eta azkenien izango gala, eski, on momentu enten, ahi gara gidoia definitzen, bueno, ja bide bat, esan duen moduan, bide bat egeldu diogu, eta uste dugu ondo goazela hortik, eta jarri dugu urriaren bukaera arte iritsitak, abertze gidoi, hori jarri dugu mugan, segidoi auki dezakegun, eta gidoi horrekin, ja, hazi,
aurre produkzio ba, fundamentuzko bat egiten, hau da, kontaktatu dugu hainbat jentekin eta hola, baina ba, adibidez falta zaigu efektu berezien supervisore batekin hitz egitea behar bezala, ikusia berzer, eta gara, horrena ezin zara joan gidoi batekin esanaz, ez? Baina beste bertxio atontxe egitziko dugu, ez? Gauzat, ja, txita o txizamar da ona eraman behar duzu, ez? Definituta. Eta hola, supervisorearekin gertatzen da moduen beste guztiekin, kastina, jantziak, dekoratuak, lokalizazioak, guzti hori jarriko da martxan, ja, esaten dugunean, betu, gidoi hau da, hau da oinarria, hau da behar duguna, historia hau behar bezala martxan hartzeko. Eta, bueno, nik uste gertu gaudela. Kuriosu da, ze aldi berien, loreaken arrakasta onzu ondo torri zaigun oski, finantziak eta lortzeko. Eta duara 2 milioi euroko aurrekontua duela, gutxi gora bera? Bai, eski hor dago beste. Ez dakigu zema beharko dugu. Inoiz ez dugu egin olakoik, hemen inguruan... Baina estimazioa izango duzue gutxi gora bera. Bueno, laiztari jakin goduzue. Da gai bat ez duguna nahi. Gehiagia ipatu. Ez, baina gure artian ere ez da, eh? Gure artian ere ez gara jarri fundamentuz ikusten zema kostatuko luken honek, bestia tal. Esan bezala lehenengo nahi dugulako gidoia itxita euki, ez? Eta bai, bueno, ba hor estimazio bat, eta baina adibidez jute maza zuzendari, osea, ekoizle zuzendaria ekin hitz egitea eta bestia, ba, bueno, areke ada ardura duna, ez, aurrekontuen aurrekontuen eta a ez da bustitzen, ez du zaten, bai, bikin neko esango da, gehiago beharko dugu, eta orduan, adibidez oin festivalian, hainbat bilera izan ditugu, beste koizle batzukin, frantzieri begira jarri gara, badazpada, ze historiaren zati bat frantzien kokatzen da, hone, azkenean, bueno, kontatuko gero historia, baina, ba hori ez, bidai, odisea ba, antzerakoa da, ez, hainbat urtietan, hainbat bidai egin zituen honek, bai. Tartia Frantzi, Inglaterra eta... Elefante egizunaren antzera, bueltaka eta bueltaka. Eta orduan, ba, bueno, horregatik, azkenien, aukera hori ikusten duzu frantzesekin edo pixkate kolaborazioet sortzeko, areik ere diru daukate olako gauzetako. Hortaz gain baita, ziurrenik, hainbat estena eta grabatu beharko dira iparraldian, ze azkenian lokalizazio aldeetik eta barez basuak, zelaiak, eta bar, ba, bueno, iparraldeko geografia edo hemengoa baino seguramente ba, gertukoagoa da ondela egun da hartan urteko geografiarekin, ez? Eta hortaz gain, ba, baita, ba, bueno, pixkat, azkenien hainbat puntungatik, Frantzian ere ondela gutxi jakin dugu, bilera honetan jakitzen duzu, euskaraz baldin bada pelikula bat, puntu batzuk estra dituzula baita. Ara, hori ez genekien, ez da? Nik ez da. Eta hainbat gauza batuta, haber lortzen dugu baita handi finantziazioa, eta, bueno, ba, danan beharra gongoa. Bueno, ni pista temango izut, pista personal bat, izan ere, bueno, Tim Burtonen Big Fish filman ageri da hola erraldoia handi bat eta agian ba berarekin hitz egin barko duzu edo ez dakit edo bestela ba a ber zein topatzen duzu. Zuko aurreko udan hiltzalat justo bea. Ah, bai. Ara? Bai. Ez, ba, azkenian bai, inolako zerbait egin beharko du. Azkenian izango da nik uste dut beti gaiana komentatzen da holako nahasketa bat efekto digitalak eta efekto tradizionalen artean. Hau da, plan orokor batean ikusten dugunien erraldoia konparatutako ez dezagun astu, gizon honek 2.42 neurtze zitula, baina hortaz gain bere inguruko jendia gu baino txikiagoa zela. Osea, garai hortako altueraren zea ba, bat 1.65 zegoen, orduan kontraste handia zen. Kontraste handiago da, oraindik guk ikustea bezala igual 2.70 pertsona bat, o 2.60 bat, edo. Orduan, adiez plan orokorretan, ba, pixkat jodaztu esakegu, bueno, hau da gure fantasia, ez da ez dakigu, baina zuk hartu zu agian erraldoi doble bat, osea, handia dana, eta igual gehiago handitu beharko duzuna, ba... Eta bestea txikiak. Bestea txikiak, eta aurpegia digitalki sartu protagonistarena. Osea, erraldoi bat igual ekartzen zuz dakin ondik, egun batzuk grabatzen eduki gurekin, eta aurpegi digitala jarri, hori da aukera bat, baina hori supervisoreak hitz egin duen esango digu, zetan aizat, hori ezin da, tal, ez dakiz ez. Hori da pixkat ez tabaiatzeko daukaguna. Eta gero askotan, ba, zankoa jarrita. Olako gauzak zabaldu behin beharko duzu, gorputza onditu. Bueno, ez dakit, egia esan, desafio galantan sartu da, baina, bueno, ba, aldi berian oso polita da. Loreak ekin ere apurtzen dugu,
Hau bai, da, ez daka inungo zer ikusi beste registroa dela, zine fantastikorantz, baina errealitatetik asko duenera bai, joko duzu edako, ez? Hori da, hori da. Eta, bueno, ba, eta apurtzen dugu loreak egin, baina aldi berian nik uste dut Moriartiren markatako bat dala bueno, gertutasun erlazio bat, personaje gutxi, personaje horien artian edo konfliktoak sortu, eta zentzu horretan, ba, protagonista ez da izango bakarrik bera. Osea, bera ikusiko dugu, bera nahian bitiartez. Hala, nahi izango litzateke protagonista, nahiak behak ikuntzan tur desberdinetan, eta zergatik hori, ba, bueno, bestiak beste, askatasun pixkat ematen zigulako, azkenien personaje hauek gara jortan emetzigarren mendian, oso moda jarri zen, ba, olako exhibizioak eta ikia, ba, jente monstruoekin, ez da, hola saltze zuten, ez da? Eta zentzu horretan, ba, claro, azkenien exhibizio horretan personaje pasiboak ziren. Eta pasibidadea ondo dago gauza batzutako zineman, baina beste gauza askotako ez, ez du lako laguntzen, ez? Orduan, bideratu dugu pixkat bere familiara, eta bere familiakoak nola ikusten duten bea, eta erlazio horretan, ez da? Gero inkomunikazioa ere hor dago, azkenien da gizon bat, Miguel Joaquin handia, da gizon bat, hogei urtera arte, meretzi hogei urtera arte, persona normal bat izan zena. Gero gaixotasun bategatik, hasi zen bapatien handitzen, handitzen, eta, claro, da gizon bat aurkitzen duguna bere burua, erraldoi baten gorputz batean isolatuta bezala, ez? Eta isolamendu hori, ere, ba, pixkan oso loreakekoa da, loreakeko personajiak eta balan egiten dut olako kaxatan, batek kabina batean, bestiak obratako zen beste batek garabi batean. Beraz, oso desberdina da, baina aldi berien badaude kontzeptu batzuk edo nik uste errepikatuko dianak. Azken finean ikuspuntua izan zientzia fikziozkoa, beldurezkoa edo drama sentimental bat, ba, ba zure ikuspuntua, zure ikuspuntua da. Eta hor badaudelako leitmotiv batzuk edo, ezta, errepikatzen dianak eta, bueno, hori da, oin esaten dutena ikusiko dugu emaitza zelako izangoan. Nabarien da, ilusioa dagoela, ilusio asko proiektu honetan. Bai, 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 nik, eske ilusioekin ez badu hartzen hau, jai daukagu, eta erronka potoloa dela ere, bai. Hori da, erronka oso potoloa da, eta eta inkognita asko ditugu gu bat ja, ze azkenian loreak ken tamainako pelikula bat, aurretik laro gehi egunean etorre zen, zango beke pelikula gaur egun kokatzen diena, dramak loreak suspense kutsua daukat, horreik guk uste dugu kontrolatzen ditugula edo, bueno, ondo modatzen gara, gustora egoten garela horretan. Baina beste desafio honetan ez dakik honela biliko garen. Orduan, arduratxo hori bai, baina aldi berian ez dakitzu ez ezaguna dan hori nola ba, ez dakit, aragitzen dan edo ikusteko gogoz, ez? Eta, bai, eta, bueno, nik uste dut oso kontzeptu politia dauzela hor, eta gaina horri gehitu ni oso, ez dakitzela esan, aventura epiko hauen zalia naiz, ez? Mm-hmm. Eta uste dut azkenien olako odisea badala, eta zentzu horretan eta nire ilusio egiten dut parte hartzia, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, selektatzen da guztia, eta bukatzeko, 2016-erako, 2017-erako bai, guk buruan 2016 genekan, baina ikusten nahi ga, ja, berandutxo. Ez, azkenien, hau, guk pentsatzen dugu, hasiko gaila filmatzen dana ondo badijoa, otzailean, edo. Eta gara, gure asmua zan ere baita, ka urte desberdinak dira, eta baita pixkat urtalo desberdinak harrapatzea, ez, denboraren kontu negatik, igerri dadila, eta baina, ez, hortak oso ondo dago koizle zuzendari baten iritzia, esate zigunak. Guk, ahi, edurra nahi dugu. Eta koizle zuzendari esate zu, edurrekin astu zaitez. Zu pentsatze zu, urtero edurra ingo dula hemen, eta gu horren bila joan ginean amamakin adibidez, eta ezin eskua, ez du programatzeik hori. Hori itekotan inberko zuen, digital, efektu digitalekin. Gauza hauek azkenean pixkata, hankal urrien uste izut, ezta? Eta go, azkenean gauzatxo bat, ez? 2000 eta nik uste dut, egin badugu hori, zango zala hori, geho postprodukzio luziera mango du, 2017 nik uste dut argi eta garbi, eta ja hola ari gara hitz egiten, eh? Eta bai, baina azkenean pixkat ere guri hori gertatzen zaigu, ez? Pixkat gertatzen dena baita historian, ez? Nola baita, handitasun horren aurrien ez gara inoiz jarri, guk egin duguna gauza txikiak dira, txikiak edo bai, kontrolable hauek, eta handitasun horrek alde batetik
errespetu sortzaizu eta bestaletik txundiduria. Gogoa, Matiz. Gogo hori, ez? Piskat handiak ingertatzen zena, behakin. Guinness rekorren liburuen zuzendariak hori izatezuna. Adibidez, jentiek hartzen du nien gaur egun ere bai liburua, lehenengo gauza egiten duena ikusi zein den munduko gizonik altuena, edo makamerik altuena. Osea, erraldoiak sortzen duen txundidura hori, fastinazio hori, ez? Ba, guri ere hori gertatzen nahi zaio pixkat. Erraldoia ikusten dugu proiektua, eta pixkat olaik dezu, baina galdi horien, ikustean nahi dut, parte hartu nahi dut. Hortan ari gara. Osea, que, abasa. Eta asko, aurreratu dugu Aitorrek eta benetan eskertzen dizugu. Jarraitu ilusio horrekin, jarraitu lanean, eta benetan eskerrik asko aurrerapen txikia gurean eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei denbora emateatik hau azaltzeko.